Bide honetan, hidraulikan erabiltzen diren metagailuak azalduko dira. Hauen zeregin nagusia olio volumen bat presiopean gordetzea da, behar denean berriz zirkuitora bueltatzeko. Adibidez, ikastetxeko paneletan montatutako zirkuito honetan metagailuaren aplikazio bat ikus daiteke. Efektu bikoitzeko zilindro bat, 4 balbula monogonkor batekin gobernatzen da. Honetaz gain, metagailua eta presio mugatzaile bat jarri dira. Multzo hidraulikoa martxan jartzean, presioa igotzen hasten da eta metagailua kargatzeko gutxieneko presioa gainditzen duenean, berau kargatuko da. Baldintza normaletan, zilindroak bere lan egingo du. Larrialdi egoera batean aldiz, ponpak funtzionatzeari uzten badio adibidez, multzo hidraulikoko presioa jaitsiko litzateke. Zirkuitoko presioa aldiz metagailuari esker mantenduko da, eta zilindroak lanean jarraitu dezake metagailuan gordetako olio volumena agortu bitartean. Metagailu motak ikusiko ditugu orain. Metagailu hau minzduna da. Batez ere olio volumen txikiak behar direnean erabiltzen da, eta presio altuko aplikazioetarako egokia da. Multzo hidraulikoa martxan dagoenean eta presioa sortzen duenean, olioaren zati bat metagailura ponpatzen da. Presio horren ondorioz, mintza gasaren aldera edatzen da eta gasa konprimatzen da. Modu honetan, olioa presiopean mantenduko da eta zirkuito hidraulikoan energia gehigarria behar denean, olioa metagailutik hartuko da. Metagailu mota hau berriz, maskuriduna da. Batez ere, olio volumen handiagoak behar direnean erabiltzen da. Olioa metagailuan sartzen denean, presioa handitu egiten da eta maskuria konprimatzen du. Gasak hartzen duen volumena murriztuz. Sistema hidraulikoa martxan dagoen bitartean, presioaren aldaketak maskuriaren malgutasunari esker moteltzen dira. Azken metagailu mota honek, mintzaren ordez pistoi bat dauka. Pistoidu metagailuek diametro handiagoko biltegia eraikitzeko aukera ematen dute eta emari eskaera handiagoen aurrean erantzun azkarragoa. Olioa metagailura ponpatzen denean, pistoia gas konprimatuaren aldera mugitzen da, gasa konprimatuz eta energia potentziala presio hidrauliko gisa biltegiratuz. Metagailu mota bakoitza bere abantaila eta desabantaila dauzka. Minzduna adibidez oso estankoa da, bizi iraupen luzea du eta iesak izateko joera txikiagoa, pieza bakarrean eraikia dagoelako. Aldiz, beste metagailu mota batzuk baino volumen kapazitate txikiagoa du. Maskuridunaren kasuan, eremu txiki batean fluido volumen handiak biltegiratzeko gaitasuna du. Hauetan baina, maskuria denborarekin iga daiteke eta ordeztu egin behar da. Azkenik, pistoidunek energia biltegiratzeko ahalmen handia dute beste metagailuekin alderatuta. Eta beraz, oso egokiak dira karga eta deskarga ziklo azkarrak behar dituzten aplikazioetarako. Kontrara, oso sentikorrak dira barnera sartzen diren partikulekiko, juntura kaltetu eta metagailuaren hormak marratu ditzakete kalte handiak eraginez. Produkzio makinetan, adibidez zenbaki kontroleko tornu honetan, pieza mekanizatzen ari delarik, ponpa geldituz gero, piezaren eustea bermatu behar da. Eta kasu horretan, metagailutik jasoko luke olioa presiopean. Zenbaki kontroleko artezgailu honetan aldiz, beste erabilera bat dauka metagailuak. Multzo hidraulikoaren efizientzia hobetzeko erabiltzen da metagailua. Kasu honetan, maskuriduna. Makina martxan jartzerakoan, zirkuitoko presioa presostatoko balio minimoa baino txikiagoa denez, ponpa martxan jartzen da. Zirkuitora eta metagailura olioa bideratuz. Metagailua kargatu eta presioa presostatoko balio maksimora iristen denean, presostatuak seinalea eman eta ponpa gelditu egiten da. Ondorioz, metagailutik soilik bideratzen da olioa zirkuitorantz. Metagailua hustu eta presioa jaisten denean, presostatuaren bidez, ponpa berriro jarriko da martxan eta zikloa errepikatuko da makina itzali arte.
Honen bestez, metagailu desberdinak aztertu dira. Mintzduna, maskuriduna eta pistoiduna.